Hementxe, portuko arranplan hasiko da, topaketa. Hizkuntza aniztasuna gaitzat hartuta ariko dira itsasoarekin lotura zuzena duten herrietako inprobisatzailea. Kuba, Gales eta Zipreko sortzaileekin batera Euskal Herriko bi bertsolari. Andoni Egaña eta Amets Arzaiuz. Talde lanean ari gara astearteko saioa prestatzen, hemen. Saioa izango den aretoan, Donostia 2016ko egoitzan. Austriatik, Mexikotik eta Mallorcatik etorriko diren gure lagunentzat, lehenbiziko saioa izango da hau topaketetan. Eta beraiei laguntzeko, etxetik, Alaia Martin eta Julio Soto arituko dira. Kantuk bakarrik ez. Topaketa hauetan, hemen Miramarren nazioarteko adituke hemen izango ditugu. Hola, hitzaldik, erakusketak, proiekziok eta mailinguruk ikusi eta entzuteko aukera izango deu EHUko uda ikastaron baitan. Saio honetan, lehenbiziko aldiz munduko inprobisatzaile emakumezkoak izango ditugu elkarrekin eta hori hementxe izango da, Tabakaleran. Uxue Alberdik gidatuko du saioa estilo berezi batean, berarekin batera taldetxo bat ari gara lanean saioa mimo handiz prestatzen eta hoxe berezia izango dela eta ez dugu gehiago kontatuko. Honena, etorri eta gozatzea duzu. Baltzen ekiten Donostin badala bertsolari handiegati eskenitako kale txiki bat. Gu bertan aituko gara bertxotan, eta gero ikusiko dugu ze gertatzen den. Bueno, nahi, baina dana ez du Donostin ingo. Ostiralean, Oñatira fango gara, eta ia preparauta dau zirkuitua. Bertso eskolakoak fin ibili dira lanean. Netzako eharra da topaketa hauen parte izatea. 8 bertsolarik edukiko dugu aukera eta zortea nazioarteko inprobisatzaile ezberdinekin aritzeko eta azkeneko jaialdia hemen atzean dagoen kursalean izango da eta hoxe animatzeko denak eta ez galtzeko.